Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zalsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakea lurrean haren gogo guzonei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, ereinkatu bazu, gorespen zuri, auspe zagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztiaduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure bila. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz, jainko jauna, zure gotzai eta martiri sazernin doatsuaren bidez, deitu gaituzu, sinis gabearen ilunpeetatik, evangelioaren argibiragarrira, emaiguzuaren otoitzez gero eta gehiago aurrera egitea, Jesu Kristo zure seme eta gure jaunaren grazian eta ezagueran, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik, jaunaren espiritua nere gandago, jaunak gantzutu bainau, behartsuei berri ona ematera bidali nau, bihotz urratuak sendatzera, katiguei barkamena hotsegitera, eta giltzapetuei askatasuna. Jaunaren graziurtea eta gure jainkoaren mendeku eguna hotsegitera. Negarrez daudenak poztu daitezen eta alaitu siongo atxekabetuak. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Malkoz ereindakoa pozez bilduko dute. Malkoz ereindakoa pozez bilduko dute. Jaunak siongo atxilotuak erakartzean, bageunden ametsantzean. Malkoz ereindakoa pozez bilduko dute. Orduan bete zitzaigun hau afarrez, gure mingaina goratzarrez. Malkoz ereindakoa pozez bilduko dute. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, egi-egiaz diozuet, garialea lurrean erori eta hiltzen ez bada, bakar gelditzen da, baina hiltzen bada, alea ugari ematen du. Bere bizia maite duenak galdu egingo du, eta bere bizia gorrotu duenak mundu hontan betiko bizitzarako gordeko du. Nere serbitzari izan nahi duenak jarrai bezait. Eta ni naizen tokian, han izango da nere zerbitzaria. Nere zerbitzari egiten dena, goratu egingo du nere aitak. Jaunak esana. Gaurkoan, Sazerrin edo San Saturnino ari gera ospatzen, Iruñako gure elizbarrutian. Eta Iruñeko zaindaria da, Iruñe hiriko zaindaria, berez elizbarruti osoko zaindariak dira San Fermin eta San Francisco Xavier, baina San Saturnino da Iruñe hirikoa eta elizbarruti osoan ospatzen dugu. Hain zuzen ere, 3. mendeko apezpiku bat izan zen. Dirudienez, Grezia aldekoa zen eta Frantziko hegoaldera Okzitania izeneko zonalde hortara aiatu zen. Toulouseko apezpiku izan zen eta
beste lagun batekin, San Honesto Nimeskoarekin, Iruñera aiatu ziren. Garai hartan, nolabait ere, testigu ingurua ulertu ahal izateko, pentsatu behar dugu gehiengoa paganoak zirela. Gehiengoak ez ziren kristauak. 3. mendean, oraindik erromatar imperioko garai paganoak gaude. 4. mendean, izan zen gero xeago libertadea aurrena, Milango ediktua, eta 4. mende bukaeran Teodosiok nolabait ere erlijio kristaua jarriko zuen imperioko erlijio ofizial bezala, baina 3. mendean kristauak minoria ziren, eta gainera tarteka persekuzio oso gogorrak jasan behar izaten zituzten. Horregatik gehiengoak paganoak ziren denetan, eta lehenengo hauek izan ziren evangelizatzaileak, oso egoera zailetan. Orduan, gaur egun Toulouseko apezpiku izatea ematen du pertsonaje importante bat izan behar dula, baina garai hartan esan genezake etzan deus oso kristau gutxi izango zituen, eta dedikatzen zen zenbait tokitan nolabait ere Jesusen berri ona zabaltzea. Eta modu hortan aiatu ziren Iruñera, Honesto eta San Fermin, eta tradizioak dioenez hortxe bataiatu zituzten aurreneko kristauak. Baskoien tribuko lehenengo kristauak haiek bataiatu zituzten Iruñan, eta lehenengo hoien artean San Fermin egon zen. Gero baita ere santu izango zena, eta gure Elizbarrutiko zaindaria dena San Francisco Xabierrekin batera. Baina bataiatu zuen San Saturninok, eta horregatik ospatzen dugu oso modu berezian. Nonbait ematen du, bera Toulousen zegoela, han bazeukaten otoitz leku txiki bat, eta zeuden kristau gutxi horiek minoria hori elkartzen ziren, eta ondoan zegoen tenplu handi bat Jupiter jainko erromatarrari dedikatutakoa. Eta haiek otoitzean ari zira bitartean, nonbait Jupiterren devotuek esaten zuten Jupiterrek ez ziela kasurik egiten, eta halako gorrotoa edo behintzat haien kontrako jarrera agertu zuten. Azkenik San Saturnino hartu zuten, eta bera behartu nahi izan zuten zezen bat eskaintzera sakrifizio bezala Jupiter jainkoari. Eta berak ez zuen halakorik egin nahi izan, jangoiko bakarra zegoela, Jupiter ez zela benetakoa, eta ez ziola zezenik eskainiko esan zien. Orduan, nonbait ere soka batekin, zezenari bea lotu zioten, eta zezena korrika hasi ziren akulu batekin, presaka eta korrika ateatzeko zezena, eta zezenak arrastak eraman zuen hile arte. Alde guztietatik kolpeak eta hartuz, eta modu hortan martiri hil zen San Saturnino tradizio dioenez. Gaurko egun honetan ospatzen dugu eskerrak emanez, berari esker, gure Elizbarrutira aiatu baitzen Jesu Kristoren fedea, eta eskerron horrekin ospatzen dugu. Bera batez ere ezaguna da, igual Saturnino izena aurkitzen duen tokitan, edo pertsonak, baina Iruñen esan genezake oso bereziki ospatzen dugula bere, gaur egun ere, bere hilobia dago Toulousen, Frantziko hegoaldeko Toulousen. Eskatzen diogu bada, berak ekarritako fede hori beti estimatu dezagula, eta gure artean ez da bila inondik ere galdu. Egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu munduan zehar dabiltzan misionari guztien alde. Jangoikoak indarra eman dezaien, beren lan apostolikoak fruitu ugari eman ditzan, eska dezaiogun jaunari. Eskatuko dugu, baita ere, zalantzak dituzten guztien alde jangoikoak bere indarra, bere argitasuna eman dezaien, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizokiaren lanak sortua, haus egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau. Matxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, haus egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoitz, guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zuk eginak dira jauna, eta zuk emanak ditugu ekarri dizkizugun emaitzak. Isur ezaiguzu opari honen grazia, eta egizu sazerri doatsua, odol isurtzearen aintzara eraman zuen graziak berak, eraman gaitzala gu salbamen betera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotza, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen hona eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri. Zuk hartzain nagusi horrek, ez bai dituzu behin ere zure eskutik ikusten zure seme alabak. Sazerbin doatsuaren apostolu lanez, sortu zenituen zure bizira gure arbasoak. Haren salbamen hitzez janaritu, eta haren odol isurtzearen aitormenez indartu. Orain ere, zuk zaintzen gaituzu zure ahalmenez, egizu santu eginik eta batasunean sendoturik, zure aintzaren betea har dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez zure handitasuna aitortzen dute geruek, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogita do hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau, nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau, nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin.
Frantzisko gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenea joan diran gure senideak eta hildako guztiak anitzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinuan, egin bedi zure naia, zeruak bezala lurrean ere, emaikuz gaur egun montako horiak, markatu gure zorrak, guk ere gure zorunen markatzen diegu ezkero, eta ez guten taluraran, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emain guzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaten bezala, emaiozu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea. Jangoikoaren bildotsa, jangoikoaren bildotsa, zuk ez du munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk ez du munduko pekatua, emaiozue. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak.
egin dezagun otoitz. Begira ezazu jauna zure familia, sazer doatsuak egiaren hitzaz sortu, eta Kristoren gorputzaz janaritu zuen familia, eta iguzu, haren predikulanez, zure graziak fededun egin gaituenok, Eukaristia honek maitasun zabaleko egin gaitzada. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere inkaz aitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean.